Berak irrintzirik ez du botako, edo agian japonieraz, ez dakigu izan ere Jon Galdakaotik dator, eta japoniar kultura Euskal Herrian zabaltzea helburu duen elkarte bateko kide da. Tarasu izena du elkarteak, eta zer esan nahi ote du Tarasu hitzak? Berari galdetuko diogu, gurekin da Jon Eras. Kaixo, Jon. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eseri lasai. Jon, zuri galdetuko dizugu, zuen elkarteak Tarasu izena du, baina zer esan nahi du Tarasu? Bueno, izena, pizka bat historia dauka. Tarasu, lehenez, pentsatzen genuen urtanta, esaten zuela. Zeren eta, euriaren onomatopeia, japonieran da tara-tara, esaten zaio. Berez, ja, pizka bat ikasten, ikusi dugu, berez Tarasu esan nahi duela da jausten ari den ura. Txirimiri edo lehioan egoten ari den ura jausten hor urtantak edo izango litzaketake bai. Eta zuek xirimiri horrekin Euskal Herria pixka bat busti nahi duzu, zer egin behar da zuen elkarteko kide izateko? Oso gutxi. Berez guk, orain pandemia dela eta ez, baina berez, ostiral guztietan, batzen gara, eta Deuston, dago zentro bidarte, dela, eta hor batzen gara, pasatzen zara arratsalde baten, ezagutzen diguzu, eta izena eman. Eta japonieraz edo jakin behar da, edo? Ez. Bakarrik kultura gustatzea, eta listo, hito. Zuk, Jon, badakizu japonieraz? Oso gutxi. Badauzkat lagunak ikasi dutela, eta oso ondo hitz egiten dutela, nik esan, nire izena Jon da uste dutela, watashi wa Jon desu, eta horrek kito. Horrekin jakito. Arikatu gozaimaz, eskerrik asko. Ikasten ari zara. Ez. Eta bakarrik txuteagatik. Eta zergatik Japonia? Uste dut gehiena etortzen dela manga eta anime kulturagatik, Nire kasuan, 14 urtekaz edo, neukan neska lagun baten klasean, eta irakurtzen eban manga bat. Eta eskatu nion, egun baten, irakurri nuen, eta begia bota lion, eta hortik bota. Eta, japoniar kultura mangaren aldetik eta animaren aldetik oso handia da. Eta, zertzen bat duzala, ezin eska da irtetzea ja. Mangak badauka zerbait erakargarria, badirudi, zeren jende asko erakartzen du, zer dauka mangak? Esango luke oso erraza da irakurtzea. Gainera, askotan, bere pertsonaiak edo historiak oso erraza da zer relazionatzea ez. Eta, harrapatzen jatzu eta historia kortutxoak edo. Eta, erraza da irakurtzea metroan, autobusean, deskantzu baten. Eta zenbat zarete, Tarasu elkartean? Gaur egun gaude 30 edo 37 horrelako zerbait, baina totalean uste dut bere 17 urte Tarasu eta egon gara totalean 200. Dexente? Bai. Ezberdinak noski baina. Eta zuek ere antolatzen dituzute urtean zehar ekitaldiak? Bai. Zer antolatzen duzue? Berez esaten dut, ostiral ostotan, guztietan batzen garela, baina berez urtero 2 edo 3 biderrez egiten ditugu, jaurdunaldi batzuk edo. Eta jaurdunaldi horretan egiten dugu pizka bat, publiko handiari, mahai jokoak, joko tradizionalak, hemen izango delitzela partxiz edo, umeren jokoak edo, aurkitzen ditugu. Baita ere egiten dugu cosplay lehiaketak, egiten dugu pizka bat gehiago. Esan duzu cosplay? Cosplay, bai. Zer da cosplay? Cosplay, cosplay izango luke antzerki bat bezala edo. Orain ikusten ari garen irudi horiek badaukate zer ikusia cosplayekin? Bai, badaukate. Esan dudan bezala, neunaz. Hori zuzara? Bai, esan dudan bezala antzerki bat bezala izango zen, Berez hartzen duzu, mozorro bat edo gehiena eskuz egin da, patroi bat bota eta zuzatu nahi duzuna, baina berez ziaia gehiena eskuz egin da, eta mozorro bat egin, jarri eta pertsona hori eraman eta interpretatu, Esan dut bezala ez, hartu Clint Eastwood, Zuk hartzen duzu Clint Eastwood, ez da bakarrik pontxoa jarri, sombrero eta pistola bat eta listo, ez, egin behar duzu pertsona ez, guztiei, eta paper bat eramatea, antzerki bat gehiago. Antzestu, ez da? Bai, antzestu, egin behar duzu. Paperean sartu, irudiak ikusgarriak dira. Zuk egiten dituzu
horiek, jantzi horiek, adibidez? Bueno, egin ditut Zorroak. bizpairu, ikusi duzue bat, egin dut baita ere baten egin eban ego batzuk, vale? Mekanikoak, vale? Eta, bueno, baina hori nire nivela oso txikia da, ikusten badituzue beste batzuek, nik izan nahi, izan bazi, ez da horrelako zerbait. Adibidez, orain ikusten ari ginen irudietan hor nik ez nuen oso ongi ikusten, hola, robot moduko bat bezala edo ematen zuen, ez dakit zer zen, baina hori ze pertsonaia zen? Bueno, hori zen Warhammer, vale? Imitazioko bat, vale? Zen, bueno, supersoldado bat edo horrelako zerbait, vale? Eta ematen duen trajea da armadura bat, espazioan egoteko, vale? Espazioko traje bat. Eta, bueno, egin ebana mutiko hori da hori, egurrarekin, vale? Traje oso bat egin, ia ezin zen mugitu. Vale, eta, bueno, sartikulatu egoen, mugitu aleban, pieza batzuk, ikusten duzue hori eskua mugitu alebala, eta... Zer Hori lana? bera, baina 2 metrokoa zen, Bai, ez da? Bai. Pentsatzen dugu inauterietan zuk aprobetxatuko duzula eta Japoniako mozorroak jantziko dituzula, ez Jago da? kasu hor, listo, hartzen duzu armaretik, bai, oso ondo. Eta origamia ere egiten duzue. Bai, origami da, bueno, hemen Europan txakuntzen da papiroflexia edo, baina, bueno, origami berez japonieran da hori, paper bat hartu eta forma eman, bale, beste forma batzuk egiteko. Bai, oso seguna da hori gurgita bat egitea edo, bale? Baina hori, berez da hori, paperekin, tolesten joan eta forma ezberdinak ematea. Jon, izan zara inoiz Japonian? Ez, gustatuko leitzaidake, baina ez, oso garestia da niretzako. Eta orain momentu honetan gainera zail txamarra, ez da? Amesten jarraitu behar. Zerk betetzen zaitu esan edo? Esan daiteke japoniar kultura honek eta zure bizitzaren hildo bat markatzen duela? Bai, arlo garrantzitsua da, bai. Oin dela hori, 13 urte edo sartu nintzen, eta oraindik banago, bai. Arlo garrantzitsua da, bai. Asier, beste pasio bat, kaso honetan Japoniako kultura? Jende askok Japoniako kulturara llegatzen da mangaren bitartez, ez? Nik etxean daukat adibide oso zuzena, nire semeak 19 urte, hori, manga eta ez bakarrik irakurtzeko, marrazteko ere, eta orduan hori, marrazte dituzten irudiak imitatuz, hain zuzen ere cosplay horietako pertsonaia batzuk, edo serie edo komiki horietako zera batzuk, ez? Eta orduan horrek islatzen du nola kultura batera llegatzeko ez da beharrezkoa bakarrik edo hizkuntza edo bestelako basa batzuk, ez? Kultura arloko zenbait puntu ikututa, heldu zaitezke kultura hori ezagutzera, eta gero pixkanaka, ez bakarrik kultura, bere historia, bere ohiturak, eta orduan, Jonen kasuan, ez da bakarrik modan dagoen, ez? Ohitura bat, baizik eta urtetan luzatu daitekena, eta, hori beti aisialdirako eta bere bizitzarako puntu polita da. Bueno, zabaltzen ari dela edo zabalduta dagoela, manga. Bai, urteroz urte saiatzen dugu handiago egiten. Bai, Asierren etxera ere iritsi da, eta beste Euskal Herriko etxe askotara ere iritsiko zen noski.